Kanpotik Euskadira inbertsio zuzenak erakartzea, hau da Invest in the Basque Countryk duen sede nagusia. Tresna berri hau Esprik kudeatuko du eta lehendakaria eta industria berrikuntza, komertzio eta turismo sailburua buruak izango dira. Beste mekanismo bat, Euskal ekonomiak ekonomia irekian globalean jarrera hartzeko. Honek internalizazioaren aldeko bultzada berria da. Invest in the Basque Country plazaratzen da gaur bere ibilbideari hasiera ematen dio. Bide honetan, gobernuak eta enpresek bat egingo dugu. Balio handiko tresna izango da gure ekonomia modernizateko eta espero dugu laster apustu honen emaitza positiboak ikustea. Invest in the Basque Country aurkezpena egin da Guggenheimenen burutu den solasaldian. Honek nazioarteko jakitunekin kanpoko inbertsioen bidez herrialdeen garapenerako gakoen gainean analizatzeko eta sakontzeko balio izan du.